Ramon Belaustegi Goitia idazle laudioarra omendu zuten atzo Laudioko udalean Sandinorekin izan zuen harremanagatik. Udal ordezkari eragile eta norbanako ugari bertaratu ziren ekitaldira, baita Nikaraguako enbasadorea ere. Oso pozgarria izan da, etortzea eta ikustea hainbat jende, interesatuta edo bueno, etorri dira omenaldi hontara, ez? Gure tio Ramon, guretzat, gizon oso berezia zan, oso jatorra, euskaltzalea eta bidaiaria, gustatzen zitzaion bidaiatzea, mundua ezagutzea, beste kulturak ezagutzea eta jakitea, ez? Horri buruz. Eta, bueno, zuzenbidea ikasi zuen, Londresera joan zen, gustatzen zitzaion ekonomia eta han, lurari buruz hainbait gauza ikasi zituen. Eta, bueno, korrespontsal bezala lan egin zuen, bai lehenengo guda mundialan eta bai bigarren guda mundialan alistatu zen Mijekarren tropekin. Eta, bueno, gizona zen abentura zale, zan dezagun. Mila bederatzen eta hogeita amairuan, bera zen, gizon bat, bera nahizuna, lortu nahizula, eta momentu hortan, Sandino ezagutu nahizun. Oso interesgarria irutetzen zitzaion, Sandinoren personaia edo irudia Sandinona, eta ikasi nahizun dana berari buruz, ezta. Orduan, joan zen Nikaraguara, han lortu zuen salbokondukto bat, eta, bueno, oian eti joan zen, bai zaldiz, oinez, eta aurkitu zuen Sandino, eta egon zen bi aste, haiekin, tropa guztiekin, eta, bueno, egunero elkarrizketa eukitzen zuen Sandinorekin. Eta, bueno, hitz egiten zuten gauza pila bati buruz, ez? Pentsa dezakegu, bakarrik jakin nahizula bere ideologiari buruz, edo ez dakit militarki nola antolatuta zeuden, baina ez, gure tio Ramon interesatuta zegoen bere pertsonan ere, ez da? Eta orduan, esan dezagun, hitz egiten zutela, ez dakit, beste gauzei buruz, ez? Espiritualitatea edo filosofi eko gauzak. Elkarrizketak egin ondoren, bera urren gurtean, 1924an, aterazun liburua, ez da? Con Sandino en Nicaragua. Eta gaur esan den bezala, subtituloa, ez? La hora de la paz, oso importantea. Eta, bueno, hemen aipatzen dira bere elkarrizketak Sandinorekin, oso interesgarriak. Eta, bueno, baditu beste liburu batzuk, novelista bezala eta jurista bezala ere bai, ez da? Jurista bezala tratado batzuk, tratados de agricultura, etcétera, de tierras. Eta novela, oraintxe egon gara Mexikon, eta lortu ditugu beste novela batzuk hemen etxean ez genitula. Esate bateko, ez dakite, La sombra del mezquite, edo Mexiko de cerca, edo La vida de un refugiado, El valle inexplorado, eta esan dezagun ere, Euskadien llamas argitaratu zuen 1928an, eta bueno, liburua da guda zibilari buruz, ezta? Gaur ikasi dugu, komentatu digutela, beraz gure tio Ramon oso garrantzitsua dela han Nikaraguan, ez genekien, hain ospetsua zenik, guretzat pozgarria noski, eta batez ere maite dute zen nolako elkarrizketa egin zuen Sandinorekin, ez? Eta nola konektatu zuten. Hiru liburu daude, batek egin zuen estadounidense batek, beste bat Nikaraguar batek, eta gure tiorena, eta, bueno, komentatu digute, Ramon Belaustegi Goitiarena, maitatuena da, nola tratatu zuen elkarrizketan, eta zen nolako gaiak, eta tratatu zituela.